Ikasturteari laster emongo diote hasiera Bermeoko irakurleen txokoak eta antzerki tailerrak beti ere indarrean dauden segurtasun eta osasun neurriak beteko dituzte. Xehetasunak eman dituzte prentzaurrean Kepa Zumeta Bermeoko euskara zinegotziak, Maite Sarate euskara teknikariak, Arrate Egaña Bermeoko irakurleen txokoko dinamizatzaileak eta Bermeoko antzerki tailerreko zuzendari den Jonander Urrestik. Irakurleen txokue, Bermeoko udal liburutegi batera antolatuten da, eta jarraituten dauzen helburuen artien batez bedauz bi. Bat izango zan irakurletza sustatutie, eta bigarrena izango zan euskeraz idazten daben idazliek eta euskerara itzulita dauzen nazioarteko autorien lanak ezagututie. Zentzu honetan, literaturan interesadakoien pertsonak batzen diez hilien behin, eta euskaraz idatzitako liburu ezberdineri buruz berba itzen da hori. Konkretamente, hilien hirugarren eguenatan izaten da, eta 6 erdizetatik 8 izaten diez honek zailuek. Aurten be, Arrate Egaña idazlie izango dugu dinamizatzaile modure, eskerrik asko Arrate. Eta komenta bai jentieri doaineko zailuek diezela. Bertan liburutek izen apunteten da, eta emoten dotzue urrengoko zaiorako liburu etxasoten da bertan liburutek izen. Hileko dinamikez gain, aparte, bebai eitzen diez, solasaldizek antolatuten diez idazliekaz, liburuen idazliekaz eurekaz, ezta? Aurten, maietxerako programata egon zan solasaldizek, COVID-a dalata, esan burutu, errekupera enju. Orduen, aurten izango da, iraiak 26-en, eta konbidatu modure, egongo da, Azel Luzarraga, idazle bilbotarra, eta beran liburu egingo dauena apurbete komenta izango da Gezurra odoletan. Urrengoko datak, gero izango diez urrizen 22-en, eta esan dako moduen hileko 3. Eguen guztizetan. Maizetxe arte. Gero, antzerki tailerrei dagokizenez, helburuek anitzetiez, besteak beste, egongo zan kultura alorreko euskerazko sorkuntza lanari bidie emotie, eta bestalde batetik, ikasliek antzesteko beharrezko dabezan gaitasun funtseskuenak eskuratutie. Besteak beste, adibidez, gorputza adierazpena, gorputza espazioan, ahotsa adierazpena, improvisazioe, pertsonaiak, talde zein bakarkako sormena, eta adibidez, esena ezberdinek. Beraz, orduen, noreri zuzenduta dauze antzerki tailerrak, antzerki gintzan interesadakoien, eta edo komunikazio gaitasunek landu nahi dauazan 16 urtetik gorako edonontzat. Aurten be, Jonander Urresti daku tailerrone zuzendari, bera izateze aktorie da, baitze be, zuzendarize, eta antzerki irakaslia, ezta, Jonander? Eskerrik asko parte hartzea hitzik honetan antzerki tailerratan. Bueno, zuzendari lan agaitxia gaitxik. Eguazten ero izango diez tailerrak, iraien 30 hasitxe, 7-etatik 9-etara. Interes dunen matrikulie beraz buleguen egin behar izango da bi, eta matrikulien prezizue 115 eurotakue izango da. Bai antzerki tailerrataz, zein irakurleen txokuetaz informazio gehiago lortu nahi izan ezkero, badaku bermeeuskeraz.eus web orrialdien egitasmoak atalean eukiko guz zehaztasun guztizek. Eta beste barik, nik herritarrak anime geure kulturiegaz eta euskeriegaz zer ikusizetekoien ekintza honetan parte hartuten. Niretzako irakurle tailerra aurten izango da 3. Eta pozik hastenaz ikasturte hau, naiz eta jakin, arrarotsua izango dela, eta bideak aurkituko ditugula egin behar duguna egiteko. Gurea izango da espazio bat, bereziki euskeraz irakurtzeko, baina baita euskeraz hitz egiteko ere bai, gauza komentatzeko, denon artean gauza komentatzeko ere bai, baina
beti ere euskararako espazio bat, ezta? Iaz esan nuen bezala, bueno, asko lantzen dugu alde ludikoa, horrek esan nahi du, bueno, disfrutea eta topatzen diegu liburuei eta liburuen bitartez, gure beta ematen du gure gauzak ere komentatzeko eta edozer gaiari buruz mintzo egiteko. Eta nik uste dut primeran pasatzen dugula egia esateko. Normalian bota egin behar gaituzte liburutegitik, ze hor gelditzen geha hitz eta pitz eta askotan bueno, etortzen da liburu zainak eta etortzen dugu, venga, ja pasada denbora eta egia esan oso ondo pasatzen dugu. Eta besterik ez animatu, oraindik denbora dakazue apuntatzeko, liburu zerrenda oraindik ez dago itxita, Maiteren laguntzarekin osatu dugu behin-behineko bat, baina bertan, saioetan, bukatzen dugu zerrenda hori osatzen, eta, bueno, jendeari ere galdetzen diogu, aber zer irakurri nahi duzuen, ze generoa, ze estiloa ere bai, eta, bueno, nik uste du denon artean oso parte hartzekoa da, gure saioak eta oso hartu eman asko egoten da, eta jende asko hitz egiten dugu asko, eta, bueno, primeran pasatzen dugu, beraz, irekita dago, nahi duenerako. Bueno, antzerki tailerrari dagokionez, esan, eguaztenetan dela, uste dut ez duela, zazpiretatik bederatzi ez dara, eta, bueno, landuko dizen gauzeti ez, bai antzerkireko edo proposamen eszeniko baterako beharrezkuti zen elementuk, ez da, komentadan moduen, ahotsa, gorputxe, talde dinamikek, eta, bueno, guzti hori. Horretaz gain, nik uste dut, garrantzitsue dela olako tailer baten eta Bermiolako herri baten, bebai landukule zelan idea bat eszenara eruen. Hau da, okin proposamen bat, edo intuizio bat, eta zelan operak aldauzen garatu baliabideek hori estetike, estilo eta forma ezberdinetan taularatu izeteko, eta zelan egin horrek eszenan funtzionatu alizena. Ze askotan gure buruen gauzek funtzionatzen da bizi normalan, gero martxan emitzen zuzenien, ez dago zu erramintzerik, eta gu dut pentsa, bintxe, tailer honek balizoko dauela piste batzuk okitzeko lan hau egin alizeteko. Horretaz gain, arratik esan dauelez, gupe lan eitzen du jolasan bitartez, plazerran bitartez, azkenien hori da garrantzitsuena, eszenan operagoti gustora, jentik gero ikusten gustora goteko, eta, bueno, animen jentiriz oso ondo pasaten du, gupe bai, ez tozkui botaten, goarin urteten du, bai, ondo pasaten du bai, eta ganera gaur egun, akun maskara honegaz, espresibia dilantzie honino importantea da. Esango neuke bilbide luzea daukiezela honek ekimen biziak. Azkenengoko 10-11 urtetan gabizela amentxe biharrien arlo honetan, bebai. Euskal kultura eta euskeraz sorkuntza lanari bidea emoteko. Eta bestalde batetik bebai, herritarrek bebai aukeri izan daizien ekintza horako ludikoen bitartez, euskeriegaz gozateko eta esperientzia honek eukitzeko, ezta? Hori da apurtzu bat bilatzen dugune honetan. Eta, bakoitza beren helburu espezifikoak daukezen arren, hori, bisei helduten nik hoize azpimarratuko neuke. Esan behar da, irakurleen txokoari jagokonez, oso talde politxa daukagula, aurten 16 lagunen gana helduko gara, era batera edo bestera, ez da gure esan, 16 lagunek parte hartuko dabela saio guztizetan. Ze, batzuk ezin dabe etorri saio guztizetara, beste batzuk ezin dabe saiotara etorri baina liburu hartuko dabe, horret danak kontutan izan da, 16 laguneko talde bat izan daigun eukiko dugule irakurle txokoaren bueltan. Eta hori nik uste dut oso kontu garrantzitsua dela eta oso kopuru politxe dela.
liburutegian egingo dugu aurten, baina ez hirugarren pisuan egin izan dugun moduen, ze leku txiki segi geratzen jaku. Orduan, liburutegian bertan, baina beko aldean leko bat atonduko dugu, behar dan distantzixagaz eta behar dan moduen